Iaz egin genuen este ekitaldia Bilbon. Eta aurten, gure helburua da Gipuzkoan programa Europarlak bultzatzea. Ze ikusi dugulako, Gipuzkoan eskaera gutxiegi daukagula eta orduan hori garrantzia eman nahi dugu Gipuzkoan Europar programa. Zein da jardunaldi honetako helburua? Badakigu, Europar programak Erasmus Plus programa nahiko korapilatxoa dela. Jardunaldiaren helburua da, prozedurak hobeto azaltzea. Zuek jakiteko gauzak nola egiten dute. Eta horretarako, esan behar dizuet, ez nagoela bakar. Orduan, eskerrak eman nahi dizuet, hemen dauden egi, eskolan, gure ikastetxeetan, esperientzia duten irakasle. Gero ikusiko dituzue hemen eserita, eta haiek kontatuko dute haien esperientzia, eta nola egiten diren gauzak praktika. Eta hori oso lagungarria izango da. Gauza teorikaz azaltzea baino, baina hori ere garrantzitsua da.